Kaixo, bideo honen bidez esplikatuko dut nola erabiltzen den konpasa. Konpasa tresna bat da eta erabili egiten da hain justu zirkunferentziak egiteko. Berak bi beso ditu, hemen ikusten duzuenez, bata da puntaduna eta besteak daka arkatza, bale? Beso puntaduna erabiltzen da hain justu papera eusteko eta konpasa tira zutik mantenduko da, bale? Guk nahi dugu zirkunferentziaren tamaina egiteko. Eta arkatzarek eta beso arkatzadunarekin noski nahi dugu zirkunferentzia egingo dugu. Konpasa erabiltzen da goitikan helduta, bale? Ze heldu behar dugu goitik, ze honek markauko du konpasaren mugimendua. Konpasa erabili baino lehen argi izan behar dugu ze tamaina izan behar duen gure zirkunferentzia. Segun ze zabalera ematen diogun, honek markatuko du ze tamaina edukiko duen gure zirkunferentzia. Adibidez, holan, tamaina honekin egiten baldin badeu, ikusten badezue beitu, beso puntaduna ipinita daukat paperean, goitik heltzen ari naiz, bale? Eta hasiko naiz bueltak ematen. Bale? Ikusten dezuenez, ateratako zirkunferentzia ez da bat ere handia izan, ze zabalera txikia eman diogulako konpasari. Orain irekiko dut gehiago, bale? Hemen bai ikusten dela aldea, hau da, zabalera gehiago eman zaionez konpasari ateratako zirkunferentzia handiagoa da.